jendean inbantu luke kirola hau egiten, zergatik azkenien zuta txakurra egin, askotan txakurra libri biltzen da, baina lokarriarekin lotu, arnez bat egin, eta azkenian binomio parejat egiten duzu, eta motio saldetik nahi bintzat asko animatzen hau. Bigarren eskola ikustu zen modura arnesa, tiroko arnez bat, gero hau da linea de tiro zaren dana, amortiguador bategaz, eta gero mosketoie, hau seguridadeko obligatorizoa. Eta gero zintxuroi bat edo olako arnez bat, eta gero gogoa korritzeko. Txakurra apuretera kutsi, eta gero txakurra eukibida hau urte bete itxeraz. Musinetik handatorrez, azkenan trineotan da ibiltzen diren muserrak eta aurrean ibiltzen dituzten txakur liderrak, beti erakutsi behar dira aurren juten, gurutzeak eta nola egin ez, bide gurutzeak, horren bere gazitzen eratzen, hasieran eskiekin ez da, banak ateratzen entrenatzeko, azkenan betikoa. Nire txakurra zurea baino beha da, laserreta bat, eta modalidadea lurrean edo, kanikrosa korrika, edo bizikletan egiten da ere bai. Eta guk korrika hemen afizio gehiago dugunez mendiko garreretan eta horrela, guk hemen korrika egiten dugu. Klub berri egin ondala 3 urte, eta hortik hemen liga bat egin un Euskal Herrian liga bat egin, 5 klub dakagu dispuesto kirola egiteko. Eta hortik aurrera, zinen liga hemen Gipuzkoan egiten ez. Eta aurten aukera euskio dugu, federazionaletik, Kopa Espainiateko, toki jatzala, toki polita zala hemen zirkuitu egiteko. Eta bera animatzen ginen, eta ikusi da kristolana da, baina azkenian lortu dugu Limiziko Kopa egitea hemen pasaia jaizkibel, ez? Gipuzkoan bigarren aldiziten duena liga esan duzela, 6 proba dauzka. Direna aurten ordena da Donosti, Jaizkibel, Zumaia datorren astean, Tolosa, Txago eta lau, eta ondoren ez doz, Oiartzun, ez Errenderi eta Oiartzunen. Denetan puntuatu egiten da, liga moduan. Eta horra baz. Engantxatu egiten du honek. Bai. Gustatzen bazaizu txakurrekin eta hola ibiltzea eta mendia, ja, txau, total. Iratxe albizu naiz, eta hau jai da. Motatako txakurra. Bada galgoaren nasketa. Galgoa eta pentsatzen du hartzaia, malinua edo, protektoratik hartu genuen, orain dela ia 2 urte. Eta orain dela urte bete hasi geha Euskanikrosa egiten, Euskanikroseko taldean ari geha, eta gustora. Su principal característica es que es un descerebrado y en cuanto ve que cuando tú estás fundido y le chillo a él en las últimas subidas, lo da todo por mí. Y es una gozada, la verdad. Azkenan lortu behar dena da txakurren ritmora hoitzea. Txakurra azkarrak, persona motelekin ez duna ibili eta alderantziz. Orduan, bilatu behar da txakurre egukia persona goitzaren zago. Beste txakurrak ikusten dituenean korrika egiten, bera atxetik jutea. Nola, inoiz ez naiz lehenena joaten, orduan ez da barazorik. Hemen berda, kirola jazatea, txakurra honak egotzea eta geho entrenatzea, ez? Hemen ez dut seketu, entrenar más entrenar, igual triunfo bat izan zian, ez? Pedro Mancideok esaten zian.